Kaixo, Txorien eta Rok, Zigor Iturrita, Patrizia Biteli, hementxe erresta goxuekin, edanik bola kontuekin beste behin, inditzugu korearrak, inditzugu italiarerara, eta gaurkoan Maroko erara egingo ditugu. Bira. Hau, aragi txurixara, da zegorrak ez dauzta, txarrixakin txarto zoiaz Maroko erara egin baina, oiazkoa da. Oiazkoa da, eta gainera, zapore berezi hori emangotzie espeziek, gero, kuskusa bai sartuko tartean, eta pinazi batzuko lan txigortuta gainetik, beraz, ikutu hori izango die gauza bat, errezta bat oso harina dana, bakarriko oiazkoa daukana, berez, hori da nire gaurko aukeria. Ondo. Nik, azkenean, ez da, patata tortillas, berez nahi duana dain, arrotzako gorringo konfitatu batzuk ingo ditu, eta oinarrian, jarriko patata erregoziko patata tortilla baterako bezala, eta hori oinarrian arrotza gorringoa gainean, eta gero gazta pixia bat. Oso no. Patata tortilla 2.0. Aldrebesa. Hora dituko digo. Aldrebesa, gaurko bi aldrebeskerien lehen da bizikoa horrela joango da. Jogurtan bi eren, berakatz atal batekin, limoi zukuakin eta oliba olixuakin nahaziko. Gero gorde. Gainontzeko jogurta eta berakatza aragisakin nahaziko, gero espeziak, azukria, perrexila, ogi birrindua eta arrautza botako nahazi, eta gero ingo ditugu bolak plantxan kosinatzeko. Barrutik inja dauzen arte. Pinaziak plantxatik pasako ditugu txigortzeko, eta gero izango da oinarrian jogur saltza jartzia, aragi bolak gainean, eta azkenik pinaziekin eta perrexila apur batekin apaintzia. Beraz, jogurta bi alditan erabiliko dugu. Lehengo saltzan dako, eta gero aragibolen nahazketa egiteko. Samurtasuna emateko, ez? Hori da. Berez, hementxe erabili biotenez aragibolan hori nahazketa egiteko. Hementxe eren bat jarrikot. Dik 3 jogur jarri ditut. Berez, 125 mililitro begiz. Hementxe, hau, aragibolentzako, eta hau gure saltzan dago da. Gure saltzan gau lelena, ze oso resa da, jogur saltzak hemen egin ditugu behin baino gehixautan, da azkenen izango da, berakatz bat hartzia, hau txartu dago, berez, hartukot bat, egoera honan egotia. Garrantzitsua izaten dala, normalean. Eta horrekin ingo, orduan, jogur saltza bat normala. Han, aragibolak imaginatzen dut, errazeta asko izango dituztela, errazal januta eta erabiliko dabiela, nik gaurkoan espazia bezala, jenkibrea, kuminoa, piperautza, eta kanela purtsu. Eta gero zer gehiago bota barri ezu, zer emango dut, gure... Arrautza, ogi birrindua... Ez, legunean bilo, harakin bat atera zan, esaten, gaur egun nik onartzen dut, batzutan, ogi birrindua botatzen diodala, ikusten maut likatzuegi geratu zaiela, baina, bera, atera zan harakin bat esaten, ogi birrindua botatzea hori dela akatza hundi bat haraki bolei. Aukeran, zeiten duela? Lehortu iten duela haragi bola. Zurgatu iten ditu likidoak haragi bolai xamurtasun ematen diotenak, eta hori. Eta hoberena, hemen askotan, Patrek ero izan duen moduan, izango zala, esnetan, mamurtuta, bezperako ogia, duela 3-4 egunetako ogi mamia, mamurtuta, esnetan, ero bestela uretan, ze azkenean, esneak, egia da, zaporea eta aina krema puntu bat emango dira, koipeak gehitzen dizkigulako, baina beti nik zukatu egiten du, behintzat ogi hori zukatu egiten dut, eta ero gehitzen diot, eta espadaukazue esnerik, uretan ere, ogi hori beratuta ere, balio digula, gure haragi bola horiek, xamurra beratzeko. Baina nik, egia da, onartzen dute, nik egiten dudala, normalean, esnetan beratzen dute ogia, ero ez diot ogiri botatzen, ogirik ez badi botatzen da, ez diot ezerren botatzen, bakarrik baratxuria, perrexila eta ezer gehiago, olakoak egite ditu baita, baina bestela, ogi birrindua gero ikusten badut, esnetan bota diola ogi mamia eta likatxu geratu zaidala pixkat, eta bola horiek lantzeko oso ezea dagoela, kasu horietan gero ogi birrindua botatzen diot. Pixka botatzen dira, gorputza hartu arte bolako beto egiteko, baina bestela... Hau, azkenean, oiazkoak bauka ezetasun puntu hori gero jogurta jarri bihotzagunez ez die lehorra geratuko, ez kezkatu gainera, oiazkoakin, pentsauzeiki lehorra geratzen diela, baina da, oiazko atalan arabera. Azkenean, oiazkoa, birrindu zeike, oiazko paparrak, horre dira lehorrak, eta azkenean bolak itxen bozu horrekin, lehorra bak eratuko die, baina, oiazkoak betze atal batzuk gantza daukienak. Beraz, zure erakinai
horre gauzak aldetu, eta... Izterra eta gantza hartzeko, ze hor batzuk kentzen ibiltzen dira, izterreko gantza erotan lakoa, kontua da, hoxe, egia, konparatzen badugu, txerriarekin ero nasketa, txerria eta txalanak initen badugu, beti pixkat lehorragoak geratzen diela. Lehenko eta ben baita, ohitura daukagula, oiasko izatera, gu beste haragibola batzuk txalanak, beti arrisgatuko ginen, agian pixkat barrutik gutxiago egin da, ustera. Oiaskoarenak eta txerrikia badago, legunea aipatzen genduna. Kultura kontua da, hartuta ondo ingoitu betik. Nire oso desatxe ginen jat, oiaskoa espadau guzti zein ja. Orduan, nik adibidez, haragi bola honeintzako, nik gomendatuko notzuen apurtxo bat txikinauak itxia, ze, arrezgatzen bazari oso handixak itxera, ze, batzuk egoten die, jatetxieten eta, nik ez dut, batzuk eskatu kroketak eta haragi bolak, eta izeten die, baina... Olakoak. Ostras, haundixak. Honek nik, nahi zau, txikixabok itxia, eta holan, ziurtatzen zara barrukua, egia gotia. Oso. Jogurta, egia. Berez, beste jogurt hartuko, eta hemen txobe bai errepikauko berakatzana, kasunetan, bi atal, nik birrinduta jarriko ditzu dela, baina, aldozue, ondo txikitu, edo nahi dana, hasiko nazten. Oso ondo. Guk hor Patrik sartaian ingo ditu, eta gero bukatu erok, kasuela batean ero, Maroko neongo bainen, herrialde arabiarretan ero, taillina erabiliko zuten. Taillina eskenean da, bertan erabiltzen den bustinezko lapiko bat ero, eta oso tipikoa dela, bertan eikia, haragiak, hori gainera da, eskualdearen arabera, herrialde, ze kostaldean badao, barrualdean, kostaldean arraiak indaiten dituzte tailinak, gero, barazkia beti izaten dituzte, taillina ez, ulertu ezazuen da, platerea errezeta izango zen, saltzan juten den zerbait, arkumea, oiaskoa, arraia izan alda, gero, barazki batzu lagungarri eramaten dituena, eta baita frutu lehorrak eta gehitzen zaizkiona, eta gero, ontzia bera ere, taillina deitzen da, eta izango zen, bustinezko ontziba gutxi gora bera, laua dana, eta darama kanpai moduan ero tapa, eta izatena gaina itxura honen itxura dauka. Hau, pentsatu, tamaina handiago izango zen, estaliten du, eta honek lortzen duena kosinatzea, likido gutxi sartzen den ez, taillina, beti bustinezkoa dira, bustin errezkoak. Ez? Autentikoa, benetakoa, gero badaude gaur egon. Ni bat indukziorako daukana, tapia goikua badala... Silikonazkoak ere badaude. Bai, nik silikonazkoak ez dut ikusi. Bai, irakorriz, badaude. Baitu. Nik ontzisa daukat, material honetakoa, eta gero goikua bustinezkoa. Berez, joazen, tradizionalea, betikora joaten, izango zen bustinezkoak, eta hori zapala dienez, likido gutxi orduan zer da garrantzitsua taparekin, eta bere lurrunarekin eta hor erregosten direna. Gainera, bustina, ni bustinatik tokatu zaiten lan eitea, kostatu iten da gehiago berotzea, baina egia da gero mantendu iten da orduan, eta zuek inalduzue egosketa ere bai, luzatu iten da, ze bustina ostutzen gehiago tardatzen du, orduan, zerbait itzali lehenengo zua, eta kontutan euki, hori pixkat oraindik minutu batzuez kosinatzen egongo dela, eta ina beroa tapa honi esker oso ondo mantentzen du, orduan, lehenago prestatzea badago, ez? Hauek gaina, esaten dute, hor badaude, garrantzitsu omen dela, erosten duzunean bat, bustinezkoa, betikoa tradizionala, hortako zua beharko zenuten, indukzioan ezin duzu ezarrai, badaudela aurre prestaketa batzuk. Aurre egosketa bat egin behar zaio. Eta hor daude, gomendio ezberdina. Batzu esate dute, lehenengo, ordu batzuz uretan sartuta eukin, eta gero eunda berro eta atera, ondo lehortu, olioa igurtzi, oliba olioa igurtzi, taillin guztiari, tapari eta ontziari, azpikoari, eta laberatu inbar daunda berrogeta amarradutara 2 ordutan. Bertan egon eskero, badaudela hango, labea daukaten olako okindegi batzuk eta egiten dizutena. Zuk ez da zu taillin bat eta einaldia zue aurre errealdia ero. Eta berai egiten dizute, joteza, eta aurrengo egunean ja lehen hori egosketa ero indiote. Bai, hementxe, arrautza eta jogurra sartu dut, eta gero, azukria igual deitukotzu horrek atentzioa, nik errezeta liburu, Marokoko liburu batetik atara dut, errezeta liburu batetik, eta hor, azukria jartzen zotzan, beraz? Bale. Nik, zer, epaitu ingot? Ez. Baina badakizu herrialde arabiarretan azukera asko gustatzen zaila, botatzen dietela, pila bat danai. Askor, eta gozoei zer esanik ez. Hori da. Gero irakurritut beste 2 modu ero badaudela. Bat dana, baratxuria, lehenko uretan euki, eta baratxuria igurtzi danean,
Hartu, ondo igurtzi, gero garbitu eta labean. Labeana beti, dane egiten zaiela, hori holako bigarren egozaldi bat, esan dezagun, ez? Eta gero beste bat entzun duana baita bestatzuk egiten diotela. Baratxuria gehi, gero arrautza zuringoarekin dana igurtzi eta laberatu. Eta gero ondo garbitu eta prest. Ez dakit, bestatzuk kipulakin igurtzen ditutela, baina kipulana gehiago dela zaporia emateko. Ara jute mazate herrialde arabiartara daude ikusiko dituzue batzuk, barnizatua daudena, oso politxak eta margotu da eta... Gehiago apaintzako. Horrek ez dira kozinatzeko, hoi edie zerbitzatzeko. Kontutan ibili, horrelako bat erostean baduzue, hoiek ez direla esaiozue kozinatzeko dala. Besteak direla horrek apainak eta, baina kuskusa normalean zerbitzatzen dute horietan, baina da zerbitzatzeko. Solako plater batzuk bai, olako dekorazio dendetan eta sukalde dendetan saltza dituztelak apaintzeko, izaten dira plateran azpixan jartzeko. Plater batzu die, apurtxo bat haundixo badienak, eta batzu seiarra eskuak edo urrezkoak ez die, baina urre kolorekoak eta izaten dienak. Urrea gainera, kontutan neuki itxaun, balaude batzu dauketela iskinetan urrea. Mikroin labean sartzen baduzue, txispa botatzen dute, Hori da, abisua. Hori izan binatzun. Badauzela, plater moduan zerbitzatzen dien batzuk, baina apaintzeko bakarri dienez, ezin die, ez garbigailuan sartu, ez mikroin labean sartu, eta normalien ez diela janarixa zerbitzatzeko. Baina jendiak esaten dau, eske, pitxu platera gainera haundixa da, tamaino hona dauka, politxa elegantia da, erabiltze ditxu, baina gero, segitxuan apurtu. Horre bakarri zerbitzatzeko bai. Hemen ikuste duzuia, likido xamar geratu dela, hemen txointxo botako txau. Ogi birrindua, bota ditugu hori da. Banik pipera dutza, kasunetan gozoa, ze gure jefe berrixa hor dabil, pikanti esakola gustatzen da. Jengibre hautza. Hoitzea da dauka. Jengibre hautza, juminoa. Eta kanela bebai, behitxunik, apurtxo bat jarriko zat, honen erdixa. Eta gero ja, eskatze oskuna, gero ikusiko zelan geratzen dan. Eta igual jarriko zau gehiago. Ze kanelak egia da, plater gazixetan espazeu zoitxuta, izan daikela holan apurtxo bat. Baina ikutua, beti izaten da ona. Hemen izan ditu, txalmasaiak, bainilarekin, txalmasaiak, benazken jagen dituen zoragarriak kanelarekin, orduan, beti esaten duguna, ez eiozue hartuta bi txotz bi makila, bota eiozue, erdi pusketa bat, horre zaporea emango dio, eta gero, gustatzen bazaizue, segi, eta animatu pixkat gehiago botatzen, ero neurri hor ja, eskatzen dizuena, baina eskatzen dizuena ikasten da, esperientziak emango dizue, zenbat bota aldio zuen, ero ez? Hori da. Bertxolota bat olio da nik hemen. Naiz eta adaskakin mugitu duten, onena? Eskuak, adaskak baino, horre egurrezko koiara, eskua baino hobearik ez da. Horren azteko, horrek ematen dio... Hau mugitu, gero, olixuakin edo urakin, nik naizat olixuakin gero ontxe kozina hobi ditugunez, olixuakin eskuak, purtxo bat, eskuei ezetasuna emon, eta... Lubrikatu, alegia. Hori da, eta barrura. Jogurtak dauzkagu gaur, eta jogurt ezagunena, hemengo, esan dezagun, betikoen artean, Hemen aipatu izan dugun baten, zenbat gaur egun juten zara, eta dauzkazue, 10.000 zapore, frutakin, frutagabe, bifiduz, gaingabetuak, edo zein esnekin bebai, koko esnean, soja esnean, kefirra ere badaukagu gaur egun, petixuxak, baina, gaur egun ezagunean, gresiarrak eta mengo betiko naturala, ez? Hor, natura, azkenian biatan oinarria berdina da, esnea, gero botatzen zaion bakteria ero berdina da bietan, baina aldatzen dana, batek gazura eramaten duela, zueroa, horre gure betiko jogurrak, gaina askok gainean iten den urro hori, hartuta kendu iten diote. Hori ez da zetan kendu behar. Hori hona da, hori jogurraren zati da, hori jan iten da. Eta zer dauka gresiarrak ezberdina? Gazur hori kendu iten zaiola, hartuta zapitan ero normalean biltzen dituzte, eta egun batero usten dute, eta hor ur hori botatzen juten da, eta orduan da, zan dezagun jogur kontzentratu. Industrialki egiten dien jogurrak, hemen jaten ditugunak gehienak esne gaina eta loditzaileak eitzen zaizkiote, eta onak badira, egiten dituztena, askartu egiten dute, trapuan sartze hori zentrifugatu batekin. Hartu, sartzen dute olako zentrifugatu baten, ari egurre ematen diote, ur likido batea egiten da, eta hor geratzen seguna da,
bueno, jogurran esentzi guztia esan dezagun. Ezberdin jasuna bat eta bestean artean, esan dezagun jogurre greziarra proteina eta gehiago daukane, konzentratua dago, ze 4 litrotik, litro baldortzeko 4 litro esne behar ditugu, askoz, esan dezagun gutxiago atatzen zaigu. Hori bazauen, bai, oso modan jarri izan denbora baten Islandiako eskirra. Hori zen, eta antzerakoa da, azkenean oso pixitsua dana, urru dana kentzakora, da proteina portzentaia daukana oso altua. Baina, era berean, aldera koipea gehiago dauka baita, konzentratuago. Bikoitza dauka, jogur greziar batek koipea, eta azkenean, hor geratzen diren gauzen artean, badago proteina eta hori, baina baita esne horrek izan duen koipea. Eta gu hemen eskara jungo koipearen kontra, ze gizakia bakizue koipea behar dugula. Neurrian, baina koipea behar dugu. Orduan, hoxe, jogurrak, eta etxean egitea jogurra bakizue. Niko, gare batean etxe gehienetan, jogurterak izan genituen. Bagitzu zenbatetan erosinen lehengunen jogurtera bat? Ze, claro, jaztia erabiltzen, eta jendia gainera eroste ditu, igual erabiltzen ditu 3-4 aldiz, eta erosinan horako, bigarren eskuko aplikazio horreitan, 3 eurotan. Baina, ni bakizu zaiatu nahi zela 3 eurotan, eta ez diate bidealdi. Zezaio, ni liburua nahi nuen. Liburua, errezeta liburua. Kontau duzu, baina, tipo horrein nagisa emotezotalako, korreos era juatia, ez dakit. Neri bidealdi hostia, eta edu jaz. Eta bidealdi niotzue? Bai. Tipo, egia da gero sartu naiz berrio liburu horretan eta bera jartzen du orain. Aurrez aurre bakarrik saltzen duela. Ez duela bidalketarik egiten. Igual hori nagisa dalako, bera, baina bestela nik erropa asko ontsuazina saltzen. Ari, bigarren eskuko aplikazio honeitatik, azkenean, garbiketa kristona eiotetxian, eta nabil horrek saltzen. Eta naiz eta euro bat izen, kamiseta batengatik, nik saltzen dut, eta eruen izen dut. Nideko terropa pila goia maia ziento saldo. Zeba. Zen eraben dako ero ume txikien dako izango zan. Da, elduen, taia eze Supermanena, eze. Da, Superman. Horrek, ez dakiz urentzako hori zen nahi duzan. P batzu die, SP, P ez dakit hori. Bueno, zuk 3 seme daukotzu, zuk semiendako aprobetxau zeike. Amaiurrei dana txiki geratzen zaio. Eta bestiei urte batzutan. Eta bestiei, espero dut, aurten ez. Txaleko bat daukat, bat ekarri nuela Nepaletik, lumadun txaleko bat. Egia esan, gaur egun ni txaleko hortan sartzea. Bere garaian jartzen nuen, baina istu, ardazai gartu da, gaur egun hola ere ez nahi sartzen. Eta hori ja jartzen du, hasi naiz, aurtengo neguan erabili du, eta kamisetan ikustot 2 urte barru, eta dauzkat goian, benetan zatizut, 3-4 kaja, azkenean, lehen korrik aiten nuenean ekipo ezberdinetan, erropa pila bat ematen zidaten. Eta erropa hori ondo zegoen, erabilita dago, baina, eta horiek, erropa ona, eta, kamiseta pila bat, hori bai, korrikakoak eta gehienak, eta holan, baina, Zaskibaloian futbolean, nire korrikako arrapak jokalastu. Hori da, eta ez da inu arazorik. Hementxe, aragibolak goitik eta betik, egia dauzenean, gero joango dara, buelta ematen holan aldamenetatik eta bebai, itxeko. Horregatxik txikisak. Nik lehen eskuekin egin jot. Gero saltzan joango dau? Ez dara ma saltzari. Orduan, ez da bukatuko saltza bat. Ez da bukatuko saltza baten, beraz? Ondo egin behar dira. Hori da, horregatxik ez dauzuet txikisak egiteko. Beste aukera bat egongo zan, karo, aragibolak etzien izango, baina apurtxe bat zapalauakin eta holako hamburguesatxo batzuk. Eta plater kombinatu baten, saltza bardinakin eta kuskusakin. Bitu lehenean Patreonitzen nire gai esaldatuz, Nire maizu handia izan zen Juantxu Larruzearekin hitz egiten, sukaldaria. Juantxu jatetxekoa. Juantxu jatetxekoa, sornutzakoa. Eta, Juantxu beradina dauka, eta semea Andoni nire kuadriakoa da, eta, askota hitz egiten duguna, ez? Gaztetan berai esan hindu gintuzten guri, eta guri tokatzen zaigu. Eta Andoni sukaldaritza da? Ez, Andoni artista da. Enpresa batean egiten du, moldeak eta egiten da alakoak. Eta, bera diseina ditu da, el capo. Ez da guaitxan pausua jarraitxo. Ez, etxean ez, jatetxean dau. Juantxu jatetxean norbaiten nahi badu, salgai dau. Junda jarri harremanetan, derrezia zazue. Eta gizten bat eskatuko duten. Oso hundia da. Bueno, kontua da, ospitalean egon da, eta egun batzuk, eta zer, Juan? Zu, zelan, jaten da, beti entzuten da ospitalera? Claro. Baina, fenomeno, janxua.
Dana, ba, karo, gatzi barik eta baina, karo, ni gatzik ez jaten da, baina una danat ez da izeta, karo. Ba, hortara noa, ze gaur egun, bakizu zenbat janari, euneko zenbat botatzen den, ospitaletan egiten den janana. Pila bat, ez? Euneko 35. Pentsau. Euneko 35, ospitaletan egiten den, egune egiten den janariaren euneko 35. Egunean, pixutan pertsonako 953 gramo kalkulatu dituzte. Indute ikerketa bat, holan herrialde ezberdinetakoak, tartean daude Portugal, Estatu Batuak, Espainia eta sartu dituzte, eta Australiako zenbakiak gero botako ditut, izugarria dira, benetan, hor arazo handia daukate, eta hor, batea dute, egunero 950 gramo botatzen direla janari, jakin da, iaz munduan 700 milioi pertsonek gozea pairatu zutela munduan. Zenbakia dira, bai, munduan gara 8.000 milioi pertsona baino gehiago. Euneko ia 10 paisatu zuen gozea, iaz. 8,0 pikua da. Baina ala ere gero, pentsatzen, Australian, egunero egiten duten janariaren euneko 72 ez da jaten. Hor, kalkuloa gaizki egiten dute, ero janari gehi egiten dute, ero prestatzen dutena benetan oso txarra da, eta horrek soluzioa badauka, hor hartu, joan behar da, eta zer egiten duzu hemen, hau ez da normala. Hau ez da normala. Ez da jaten jendiak baztertu ikin dagoelako? Ez dutelako jaten, bueltan juten dalako. Baina ikusot irten bideren bat, ez? Autokritika apurtxo bat. Baina orokorrean, eta nahi dut esan Australiakoa, baina nahi dut esan horre beste herrialdetan indanan euneko 35 astakeri bada. Erdira gerturatzen ari, janaria egiten duten janariaren erdia egunean bota egiten dela. Orduan, ni egia esan, kainean operatu ninduten, 2 baskari nituen, bi janari, eta ondo ganuen, platera garbi juntzide. Bai. Platera garbi. Zer gaina, gatza epotatzena normaltza hartzen dugu, ospitaletan da, gehien bat janariari gatzi bestiote botatzen. Bueno, baina jartzen ditutean sobretxo bat, gatza botatzeko, nobera botatzen dio, eta gauza batzuetan ikera ez dauela ondo gatza hartzen, baina bueno. Eta hori aurrekontuan arabera joaten da, zelen gogunean, nire neba etorri zen etxera eta berakin nahi nauen berba, ez? Eta berak itxen dagoelako katerin handi baten lanian. Txune, mentxe, ura, daukat irakiten, kuskusa botako txau, gatza bota hotzate bai, eta utziko. Bere beroakin, ez? Bere beroakin, pausatzen hori, eta ontsa ingo ditugu pinaziak. Eta nire nahiak ez dute ostan, behitxu. Euneko una izaten bada platera, produktu ona da euneko 30. Da euneko 70 da, kosinatzen jakitxia. Zuk aldozu, lehen gunean zuk ekarri zen mi arraia ekarri, eta zapustu. Zapustu eta estrope hau. Baina, kosinatzia, da, euneko 70 da, orduan ikusi zeike, produktu esainonekin edo ez goi mailako produktuekin, eta eurak joaten, eta eurak itxen dagoelan, zuk bakitzu, ikastoletan, ospitaletan, da holan, eta esatu zu, daukoten produktu basikoekin, kosina zeike oso ondo, edo oso txarto. Enpresa horretan nire ondan hau, eta nik egin dut lan, niri eukin ninduen, partxeak, eta norbaitek baja hartzen bat zuen, bialtzen ninduten batera, bestera ez da izan. Eta ia eurek esaten zutena, horrek ikusten dela, produktu berdinak erabilita, menu berdina erabilita, norek dakien, teorian errezeta berdinak, ze enpresa horretan errezeta berdinak erabiltzen dira, eta gero, eskua eta jartzen den gogoa eta mimua, eta zenbat aldiz entu, la ostra, ze aldea duela 3 aste jangen ituen, ez da izertu dilistakin, edo? Saltzan, eta gaur berdin, beste gauza bat, eta bueno, bai. Nik bakitzu zain, nire usuan, basaben taberna bat, eta bertan itxen zain patata tortilla. Eta guk beti ikusten gan sukaldian, ia zein zauen, emaztia baldin bat zauen, josan tortilla bat, goxo-goxua. Ontxe, gizona bat zauen, ez ginen joaten ginen, infusio bat, kafetxo bat eskatzera, beste pintxo bat, baina tortilla, eta ez duzu, leku berdina, errezetia berdina, patata arrautza kopurua eta berdina ukiko dabe, baina... Ego, lehunean gu patata tortilla eskatu benu, baina nik ez da. Zan, krau, zer da, patata
crunch zegoen. Baina ez crunch kurruskari zegoelako. Gordilik. Gehiegi, gordilik. Eta ez datuzu, baten, eskapatu alzaizu, baina hartu da, jrak, ostra, ja, ez datuzu, eta esan inion, parkatu, patata tortilla hau ez dago ondo, oza, nahi dut, kendu zazu, ze gaizki, ez da gaizki geratuko zaite, hau, ez dago jaterik. Eta ni benetan naizela ez esateko ezer, Nik hartu, txarra da, bale esaten, bale, oso ondo, naiz bueltatuko, eta jazta. Baina hortan esan inion, parkatu, Gaina, zuen ez hartu txarrean, baina, bueno, probatu zazu. Bai, bueno, komentatuko jo sukaldari, komentatu ez zaizu probatzeko, mesedez. Zaizu probatzeko. Ez garrantzitsua da, eta hobetzeko. Bai. Hemen txauzka zigor pinaseak. Hemen aldo zuen plantxan, xinmaz. Labean, olio gabe, ez gabe. Olixo barik, baina nik. Olixokan apurtxo bat frikituko izuet. Bai, baina, behitxu segitxuan ja. Gorritzen die. Beraz, nik ez nahi ditut oso kozina upaz, oso kozina bai, horre bere beruarik, sartai horre gainkan beruarikin ja, bai. Da, holaxe. Apurtxo bat salteatuko ditut. Eta zebe izango da, honek, jarraituko du batzuk itzen, ontsu kamaratik kanpo, eta, nahi da honien, hau bai, bueno, erdi hidratatuta, botakotzat olixo apurtxo bat olan askatzeko eta saporia aukitzeko. Hor, oliba ero gurina otaldio, biak, hor garantzitzuak ero, ondo nazi eta, bueno, zaporea mateaz gain, askatu iten da. Nik uste tontxe ingotela, ez? Ez dakit, zemate, oiek, gero alezekin, adostu. Tengo gurean, aurreko bai, zeintzukin nitun, aragibola batzukin nitun. Zerekin, orburuekin ez. Zerekin nagoen, aragibola batzuk. Orburuekin saltzan. Nengo astean. Horedana ez nagoen egin, sostan demorarik eman, nagoen, kilo bat zan, orduan, nitxun, hemen nik uste dut jendia, baina, kristoneko kasolia, baina ondoikan geratu jaten olako apur bat, eta julenek eraman zauen etxera, holan, fin paperian bilduta, ez dakit egongo ziren 8 aragibola itxeko, eta berak inzitxon. Karo, saltzia notzan eman, saltzia ez dakit auskalo ze jarriko zauen. Gure txian bat izuzera jandiran bizi guztia aragibola? Tomatiekin. Tomate saltzen. Bai, eta beti gure txian deitu izan dira, parkatu gola pelotita. Zer dut jateko hor? Eta gaur egun, orain nire arreba pelotitak esaten dau. Bai? Eta nire amak, zer dut gaur? Zei josuz, pelotita batzuk inotaz. Gaur egun pelotatxoa dituko benioke, pelotatxoak edo... gaur etxien pelotitak zir. Esan dut zuten bezala, taberna batzutan, pelotatxoak. Baloiak. Hemen dik guraso batzuei gauzat esatea. Baloiak. Txikia ez da baloia. Txikia da pelota. Haundia da baloia. Ze batzuek hartuta, ikusi zuen semien pelota gorria? Pelota gorria. Han baloi gorri bat bada, baina pelota gorria ez. Hori. Ez, hori da baloia, haundia baloia. Pelota txikia, beisbolera, eskupelotan, tenisean, pinponera, horre die pelotak. Tikizmik ez ikusten zaitxute iturrieta. Baina ez, gero, baina arazo bat egon alda, zen nik gero, azte naiz behiratzen, zerbait txikia bilatzen. Arazo larria. Ordan denbora galtzen egin naiz. Arazo larria benetan. Oso, nire denborak urrea balio. Bueno, hemen txegarriko, oran, oinarri xan, jogur saltza, hau, aldo zuen jarri, nahi dozuen bezala, Vale. Baina, bueno, nik, erdi xan jarrikot. Kuku? Kuskus apurtxo bat, eta kuskusa esan dakoa, jarri zeike, ondua, gurina apurtxo batekin, oran, Maroko aldera jota, ez dakit, Granada hasi batzukin. Kuskusa bai da, taiginan laguntzaia, esan dizugunan lehen, taiginak dira beti saltzan juten diren platerak, ez? Eta kuskusa erabiltzen da normalean saltzan juten diren errezeten lagungarria, zerbait beti izaten ohikoa aldamenean jarri eta saltzarekin nasi, eta ze kuskusak berez zaporerik ez dauka da... Zemola da, azkenean gari irinak jako produktu bat, da guko gisa, asian arroza, eta hainbalekutan perun kinoa jaten den bezala, azkenean gastronomiako euren oinarri hidrato bezala. Gainetik, apaintzeko, pinaze batzuk, eta terrexila, eta bentxe, gure, aragibolak, Maroko erara. Sardezka batekin niku, ez? Bai. Bai, segunek biguntxo gongo dira. Mukaukoa diez, Bai.
mokaukoak, zan zabaltzeko, ikusteko barrutik egin dauzela, hori saltzakin, eskusaputxo batekin, eskuakin be. Beraiek eskuekin jango zuten. Igual bai edo, ogi batekin edo. Eskuakin ohitura handia daukanik. Eguna lagumatekin egiten, beraien enpresan arabiarrak desente daude, eta ez du. Oi, dan eskuakin jaten dute eta. Bueno, eta dan eskumakin, eskerra ipurdia garbitzekoa. Eskuma agurtzeko eta jateko. Hori da ohitura, ez eman inoiz eskerra, Bueno, oso benetan. Bakizut txorinen errezetak eta Kultura, pixkat. Bueno, hau esan da, labia 80 gradutara jarri behar dut, eta orain, arrautza konfitatu batzuk. Ale. Arrautza gorringo konfitatuak patata apurtu eta gaztarekin. Horrelako izen pomposoarekin, lehen, Aitor etorria eta zein esan dit, zein behar duzu, patata tortilla bat, egia da, osaiako lan ikusita, bueno, gazta kenduta eta eskaia kenduta, beste dana patata tortilla ni botatzen diot. Baina beste modu batera egingo dugu. Berakatza bai botatzen da zu? Beti. Bai, Etxean berakatza eta kipula biak. Bakitzo ez, zigorren trukua. Bueno, ez da, gure etxeko hauza baiak hori nahi dute eta hoxe jaten dute, eta ez dira kejatzen. Hau, horrela egingo du. Arrautza gorringoak atera, labeko erretilo batean jarri, eta hor eskaia eta oliba jarriko dugu, eta laberatu ingo dugu, 80 gradutara 40 minutu. Bitartean, kipula eta baratxuria txikitu, erregosten jarriko ditugu olio pixkatekin, patata xarrata moztu eta bere erregozi, eta arrautzak egin da daudenean, oinarrian patata goiba jarriko dugu, gainean arrautza gorringoa eta gazta pixka batekin bukatuko dugu. Orduan, patata tortilla 2.0 deitu jozuen, moduan olan, moldaketa bat, baina bai dela berezia ingo duguna da, eta nik baki zer zango diazun, kontu zareetan ikusten duzuenakin, ze ez da ateratzen jartzen duten denborekin. Nik froga egin dut, eta ez da ateratzen, ez. Froga injuzu? Egin dut froga, nik ohitura txarrori badaukat eta denborak ez dira. Denborak, zuk esango zeintzu dien zuzenak, zehointxe errezeta viral bat badagoelan sare sozialetan eta arrakastatxu izan dana. Eta da, horako goportxo baten sartzen die, gorringuak bertan, olixoz beteta, eta hori sartzen da 20 minutu 80 gradutara airfryerrian, edo labian bebai, denbora isa berdina. Gero, krematxua ataratzen da, sardexka batekin zapalduta, eta hori jarri zeikie ogi baten, gazta apurtxo batekin gainean, eta geratzen dalako karbonara pintxo bat, edo gorringo konfitatu pintxo bat. Zigorrek antza, egin jau etxean, eta horrek ez die denbora... Airfryerrean egia da, labea, beroak askarra ematen dio, baina labea, teorian gure labea, berotuta baldin badaukagu, denborakin eta temperatura berdina izan behar da, eta 20 minutuan esateizut ez dala egiten. Denbora gehiago behar duela, zenik hauek egin ditut froga, egin dute labean, eta 40 minutu behar esan dizio, sartu behar esan dizio. 40, bikoitza, ez da... Nik 30 sartu behar nien, hauei, eta 40 sartu behar esan dituz, atera ditut, eta ez zeukaten ezer ez konfitatua, ez gordin-gordina zeuden, eta olioak temperatureik ia hartu bestu egin. Vale. Eskaia, oliba olio extra virgina. Da zu kontxe inbiosuna, ez? Bai, hau berdina, hori da, baina, airfryerrean, denbora nik irakurri nituenean, esan, nik uste dut, hori ez dala ateratzen. Bueno, ez dakik, frogatzea da, beto, gero egia da, denbora baldin badaukagu gaur, airfryerra hor daukagu, eta badaukagu. Eta gero egia da, nik, ez talitaite ditut, bildu gabe ematen maituzu, beroa, zuzenago emango dio? Ez dakit. Nik esate izuen, nik ordu, 80 gradutara bintzat, ero bestela 100 gradutara izango da, 100 gradutara gutxi gora bera jartzea ordu erdi. Baina bestela, honena da frogatu. Ez duzu lan, kabiarra ez duzu erabili behar, ez duzu erabili behar, ez dakit, angulak hau egiteko, arrautza batzuk besterik ez. Eta gainera da, gero, denbora purtsu bat gehiago ematia, hau da. Hori da, ikusten baduzue ez dala ondoteatzen. Eta hemen, patata tortilla tingo egin nuke bezala,
hemen aldaketa ezberdin bakarra da, bitelik ingo bazuen kilore olioa erabiltzen duena, eta nik oliba olioarekin gustatzen zaidala. Baina hor, bakoitza nahi duena. Baratxuria eta dantzan azten danean, tipula xarratan. Bi egosketan, zen niri tipula gustatzen gat oliba olioan, eta patatak kilore oliotan. Beraz hori izan dugu jokua. Bueno, zuk, bakitzu zein izan zen Maria Agirre Basabe? Marizikin? Bai, Marizikin. Bueno, erderaz berez izen itxusia bat zeukan, zegoelan ezagutzen zen. Maria Lakotxina bezala ezagutzen zen. Berak jatetxe bat izan zauen Bilbon, eta 1884 urtean jaixo zen, emakume hau, Herrigoitin. 9 urtekin hasi zen lanian, sukaldeian, eta 70 urte berandu hau, oza, 79 urtekin, hil zan arte, hori bilizan sukaldean. 375 egun urtean, ia 18 ordu egunean. Bai, hau da, ez zaukan oporrik, ez zaukan inungo deskantxurik, eta naiz eta Bilbokoa izan, berak esaten zauen, ez zauela hartxanda bez ezagutzen. Eta hori, lanera joateko, pasatzen zala, teleferikoaren ondotik. Bertan zeukan aukera hartzeko. Lana eta lana. Eta, bueno, bere gixatuak omen ziren patri, uste dut, zerua ora igotzea bezala. Bai. Berak, uri bitarten zaukan jatetxia, eta, bueno, teleferiko ez funikularra. Funikularra, baina, teleferikoa funikularra, gora igotzen den gailu bat, oinez ez igoteko eskilerak. Zeinek ez du, olako hankasarte txiki. Funi, hau da, guretako funia. Gero, Marizikin. Eguan ez daukagu. Marizikinan izena edo Maria Lakotxina deitzen zen, da segatxi deitzen zutzen holan, ze bera emakume bakarra zen, gixatutan da kosinatzen ibiltzen zana, eta gero lepuan zaukan giltza bat, eta horrekin kutsa zabaltzen zaren, gero, bezeruek eta ordaintzen zutzenean hor, dirua kudeatzeko. Eta behin kosinatzen zaren bitartian giltza, antza, hausin jakola gixatura, etzan konturatu, eta bezero batek, holan ez dakit, babarrunak egongo zen jaten, da han giltza topatu. Eta orduan, horrezkero barre da txantxa kontutan, bueno, izen hori geratu jako, emakume koitxagoaz, ez ikinatzen izango, baina... Justo, hori artikulu batean agertu zen, ikuste zaio, amantal zuri batekin, zuri-zurila, eta, bueno, eta zezuk aldarek ez dauka azkenean, olako txantxan bat edo ez du izaten, lan iten duena, hori da, izatea moduan ez da, mekaniko bat, koipe pixka bat ez da euskara, guanteekin da funuko za, baina nahi eta nahi ez, ogibide batzuetan, zerbait zikinduen bazara. Ez du esan nahi zikin jute, baina antza honen kasua gaina ezala zikina, ezala anekdota hori zegoela, antza bite hori da omen daude, baina gehien entzuten dana hori dala, giltzarena. Bueno, anekdota batetik sortutako historia, bat edaki egisa izango dan, edo batek bestiai kontau, ez? Hau belarri izolan bidaiatu dauen. Kontua dago? Baina, ara zuten, berarekin, bere errezetak ikasten, eta da Bilbon ez da ize jatetxe bat norbait egon zala sasoi batean ikasi nahian bere eltzekariak eta nola prestatzen zituen, eta gaur egun antza oraindik badagoela, baina ez dakit Bilboko ze jatetxe dan, zu ondokan ez zinen hasi lanean, baina 1973 urterarte egon zan. Nien itzen jaio. Bakit, horregatik ezagutzen. Baina, bueno, zure belaunaldia, baina belaunaldi bat lehen hau, igual horrek eta ezagutu zaben, orduan, ez dauela hain urringurot esan. Ze, honen zenarra, 1928an hil zan, eta orduan bera geratu zan negozixuakin, gixatzen ondo zakixen, da bazan, hola, emakume ausarta, da berak eraman zauen negozixua, baina bestela, hori, 28an hil zan zenarra. Ze gauzak, Bueno, kontua da hori, garai batean, oraindik asko ez, gaur egun nola hosteleitza nola aldatu dan, eta egia da, nik ezagutu nuen hosteleitza eta gaur egun ez dagoa ze ikusirik, ze lehenunen egon ginen jatetxe batean maila hartzen, larun bat baterako, eta esan zian, gauean itxita daukagu, eta ez, bazkaltzeko da, eta gauetan ez dugu irekitzen. Eta larun bat gau batean, iztia gaur egun oso gutxik egiten duten zerbait da, eta asteburu batean, asteburuetan gau existea, lehen gure garaian, goiz da, Baskari eta Afari egunero moten genituen, igande afariak ezin emoten, da astelena jai. Hori beti izan, hosteletzen nik hori beti ezagutu dut. Eta gaur egun norbaiti jutea eta larun bat batean ez duela irekitzen afaltzeko, hori gauza handia da, eta
Ondo. Bai, gertatzen da, hori izaten zen lehen igual olako eguneko menuko jatetxietan, baina gero eta gutxia. Bueno, lagunok, hau egitea behar dugu, labekoak ere oraindik denbora pila dauka, eta gero, patata hauek ondo konfitatuta dauzkagunean, zandako arrautzak atarako ditugu, patata gainean, gazta pixka bat, tamaira. Hemen dauzko arrautzak, dagoeneko konfitatuta, eta esateizut, hauek ondira 40 minutu, 80 gradutara. Pasaitut handiago batera, gero buruntzaliarekin nahi nuen ekarri esferifikazioak ateratzeko koiara hori zuloduna. Bai. Etxean daukat, eta astu inzait ekartzea. Arekin ondo ingo zen. Eta hemen, bueno, patata tortilla baten, oinarri azkenean, patata, kipulakin, baratxuriarekin, gatzanean ondu dugu, eta oin, izango da. Tartetxoa dingo diogulako zulotxo bat, gero gorringoa ez mugitzeko hortik, zer izaten du, tentazioa mugitzeko beti. Eta orain, bueno, ez zaidan... Eta eskaiak emotgotza saporetxo la... Ba, hor baratxuria tala botar diogu, eskaia, erromeroa, nahi duzuena, olioa pixkat gendu. Eta, jak? Hortxe, garrautza, eta... Hau nahi galdi! Hortxe. Eta gero hemen birrindua diozue, eskata batzuk nahi duzuena, hemen, bueno, polikaldera, ikera, ero pixkat. Ze ona? Holan, bezaten dara, hau jatetxe batzutan, holan atatzei zue, eta berez da patata arrotza, eta gazta pixka bat ondua, eta, €10. Bama bost. Bai, neku batzutan. Merezi duela. Eta zeratik ez. Gatz eskata batzuk. Eta, listo. Hemen daukazue gure arrautza konfitatua patata apurtuekin eta gaztarekin. Hau da, patata tortilla dekonstrukzioa gaztarekin. Horako zerbait. Ogillakin. Eta sardezka horan, apurtu gongo pulso bat, hogixekin jan baino. Ba, eta ni behango nuke, animatuko nintzake sardezka batekin ni ere dastatzera pixka. Baina, bueno, ez, zuentzako nahi botutena. Pesau! Egon nahi xili. Ez, bentzutenen horan, apurtu eta ontxe bai. Ez, hau norberak. Vale. Baina, ikusten duzu, utzita, 80 gradutara, 40 minutu, dao, esan dezagon, ez dugu niñeko. Ze hona. Hau esan txarra, ez zina honi esan. Oso goxua, Bai. gaurko bi errezetak, eta bixarbe, Bai, jarraitzeko, ez? Bai, horrek usitu batzu. Aber, errapatzen dudan, biharko osagaia. Perretxeko ber? Ez, eskupeta beharko dut errak errapatzen. Mutil. Bueno, bixer ikusiko. Hale. Egunok, biharte.